Zer dira almorranak edo odoluzkiak? Uzkian edo ipurzuloan odolzainak haunditzen dianean, baritze moduan jartzen dianean, orduan esaten dugu almorranak ditugula. Almorranak izan litezke barrukoak edo kanpokoak. Almorran hauek sortzen dutena da azkurea, mina edo odol jarilloa. Eta zergatik ematen dira almorranak? Izan liteke bizi ohitura txarra ditugulako, kirol faltagatik, xerita denbora gehiegi pasatzen dugulako, zirkulazio txarra izateagatik, edo zonalde guzti hortan pisu gehiegi edukitzeagatik, adibidez, haurdunaldien kasotan, edo gehiegizko pisua duten pertsonetan. Badaude sendabelarrak, hori erremediatzeko. Sendabelar hauekin egin litezke infusioak, egin litezke ukenduak, egin litezke lurrunak, edo egin litezke enplastoak. Sendabelarretako bat bostorrilla dugu. Bostorrilla deitzen zaio, bost ostoz osatutako horrilla dalako. Hau infusiotan hartu liteke, enplastotan jarri liteke, lurrunak hartu litezke eta berarekin ukendua eginda ere eman liteke. Batzu bat diote, poltsikoan eramate utxarekin ere nahikoa dala almorranarentzat. Beste bat, milorrilla dugu. Hau infusiotan hartu liteke, ukenduak preparatuta eman liteke, eta lurrunetarako ere balio du beti ere zoldabelarrarekin nahastuta. Landarea oso egokia da, fisurak edo odol jarilloak daudenetan. Beste bat, alzifrearen edo zipresaren koskoloak izango genituzke. Hauek freskotan, berdetan, hartu berritan. Hauekin ukenduak egin litezke eta ukendu hori eman. Hauekin lurrunak hartu litezke, beti ere malba landarearekin astuta, eta honen olio esentzialak ere enplasto moduan jarri litezke. Beste bat, zaingorrilla dugu. Zaingorrillaren itxura ikusiz, zain gorrilla irudikatzen du, gure gorputz barruko odolzaina baliz bezala, gure odola garbitzeko balio du, eta hau erabili liteke bai infusiotan eta bai ukendutan. Eta azkenik, aloe vera dugu. Aloe beraren mamila hartzen dugu, labana batekin moztu, supositorio baten neurriarekin, sukaldeko plastikotan bildu eta izozkailuan sartu, izozteko. Erabili behar degunean, plastikoa kendu eta supositorio moduan erabili. Hauetaz aparte, asko eta asko daude, eta gainera gure inguruan. Adibidez, manzanilla, pareta belarra, artzaizakua eta bar.